Sinisten mugimenduarekin elkartu gara, hiru herrialde hauetan, legegintzaldia hasi eta urtebete eskas bete den momentu batean, ez? Eta bai uste dugu badela momentua, legegintzaldi honen, lehen zati honen, lehen urte honen balantze txiki bat egiteko, ez? Bueno, nik uste dut nabarmena dela, guk uste dugu nabarmena dela, hemen badagoela gutxieneko kultura politiko bat, gutxieneko oinarri bat badagoela eztabaida politikoak egiteko modu sosegatu batean eta modu eraginkor batean. Besteak beste, hau, nola bermatze ditugun, pensionisten edo gutxieneko pensioa nola bermatze ditugun herri honetan, ez? Badaude kultura politiko baten gutxieneko osagaiak eta nabarmena da, hau ez dela Espainia. Hau ez da Espainia, eta hemen beste oinarri bat, beste aukera batzuk eta beste baldintza batzuk dauzkagu politika beste era batera egiteko hori, nabarmen ikusten ari da baita ere egunotan. Bueno, guk uste dugu EH Bilduk egin duela urte honetan oposizio eraikitzaile bat, ekarpenak eta proposamenak egin ditugu gobernuak mahaigainean jarri dituen iniziatiba guztietan, hasi paktu betikotik, aurrekontuen prozesuan, fiskalitatean eztabaidan, osasun mailan, industria politikan, eta bar. Etengabe egin ditugu proposamenak, gure proposamenak eraman ditugu legebiltzarrera, eta bertan planteatu ditugu gure ikuspegiak. Lehendakariak berak onartzen du, batzutan akordioak posible dira, beste batzutan ez, baina edozein kasutan eztabaida politiko eraikitzaile bat egiteko baldintzak badaudela. Orain egin behar duguna da, aukera horiek probestu. Urtebete betetzen delarik, legegintzaldi honena galdera funtsezkoa hori da. Gai izango ote garen, legegintzaldi hontan, herri honen errealitate soziopolitikoaren araberako akordioak egiteko herri honek behar duen erreakzio hori martxan jartzeko. Behar ditugu politika publikoak, herri honek behar duen erreakzioaren tamainakoak. Eta hori da, nolabait datozen hilabetetan ebatzi beharko dena. Gaur-gaurkoz ikusten ari garena da, zailtasunak daudela, oraindik ere, herri honek behar duen erreakzioaren tamainako politika publikoen inguruan adostasunak eraikitzeko. Eta beraz bi aukera daude, adostasun horiek posible egiten ditugu, eta beraz probesten du hemen dagoen giro politikoa, hemen daude baldintza politikoak, politika publikoien martxan jartzeko, edo jarraitzen dugun rotonda batean bueltaka. Gure predisposizioa erabatekoa da, eta jarraituko dugu hurrengo hilabetetan ere, proposamenak egiten, eztabaidak egiten, eta adostasunak bilatzen, beti ere, herri honen errealitate soziopolitikoaren neurrikoak eta herri honek behar duen erreakzioaren tamainakoak.